esku batean, trapuzar bat lixiba bestean, sabaiok erdun ganbaran murgildu zara, garbitzeko ustean, ta bazter batean, umetako liburu artean, gogorapenen kasoia irekitzean, dena gogora ondean. Berriz itzuli zara, eliza utxontara, garagizko jainkoen kultua egiten da hemen, bakurtu errezatzera, zure berdinen artera, mantrak errepikatzen, lagunduko dizugu ozen.
Ieu, Yep, iepa, kamara bueltauko eat, listo. Erki, ze moduz? ondo. Oso ondo. Ondo? Itzuiteko gogugin, o... Bai, eta bestela hiru gaituk, así que lasai. Tengo jau. Usteat, lehenengo gitarrizketa dela, hainbeste, bueno, ez lehenenga ez, baina este gasko egon hainbeste jende ontzeatela. Bueno, oindik ez gatu igual sartuko arrazoi esplikatzen, eo ja esplikau bengo jau. Bueno, Misteri ban hori bai mantendu. Misterixu pixketu mantendu jau. hiru gitarristak ditu azkenean. Hiru gitarrista zeate, claro, hor baju bat ikustea horratzin, ez? Bajua alda. Bajua Castilla. Bajua, bateria, bueno, danetiziok. Baina, bueno, normalean beti hasten hauk galdera berdinakin, baina batzutan gustatzen zitek bait pixkat komentatzia, hori, sartu bat jugenin entzun ditxeon bi kantu hori, bueno, buruz. Eta, bueno, txaiat, nahi lehen esan dizutan bezala, batzutan gustatzen zitek zer jakin gabe etortzia. Eta kantu entzun ditxiat, eta hostia, guapo. Lan, basauke toke guapo zio. Lan, enauk igual hasiko etiketatzen, hori zeuei utziko izuet oain. Baino... Zaila dek etiketatzeko gira esan. Eske zea influentzia asko ezela... Ez diat ez dara Kolumbia hona, baina mitiko... Joder... Killers, da holako taldik de Killers, rolloa... erdi popero, baino basaukek rokan inder hori... Txeaz, errezoen goi hau. Zeue definio. Gu definiu berdia. Bueno, nik uste guk garbi ez dakaula. Gu, estilo desberdinetatik atoz, azkenean denetarik entzun deu, adibidez, bueno, hauek euskal musika asko entzun dute, nik gehiago kanpoko musika, inglesa edo amerikanoa, no? Azkenean, lortu deu eitia proiektu bat nun ez deu bukatzen ostika, osea, ez da gutxi. Eta, bueno, pixkat nolabait lortu deu estilo bat edo sentimendu bat transmititzea musikakin, estilo desberdinakin, bai? Orduan... Sokatira bezala, pixkat, gure taldea. Vale. Metaleak atiratzeik, bestiak pop rockeaka, eta orduan batarteko zerbait, ateratzeko. Bertzeat. Ba, eso momentu bat, ze katu zabalmen kuartotik erten naxen, eta ontxe, minutu bat arde goiat, Vale. Gaina gaur bete inazuna, onde katu gaixu eta uste pixke gaur traumaute zaugat. Vale, oin, gustau zite pixkete sokatiran zea hori, ze... Etzaiat, ezen, ikusi duzten elkarrizketaik, badak izten más o menos nola juteken movida hau. Nik zozen batu ikusika bai, ikuspalau. Orduan, badakit jakingoek lehenengo atala beti izatekela pixkat komposizioi buruz eta talde dinamikai buruz, eta bueno, así que laste sartuko bat jugorra, eta sokatiran hortan gehiago sakondu halko zue. Baina hain bai gustago zitela pixkat jendik jakiteko baitare zein ikusten nahi dituken, nila usteat oso ikusi jenaukoela, ja jendik potrotan jango nerekin, baina bueno, nahi da pixkat zeuek zeuen burua aurkeztia, nungu zeate, betiko aurkezpen basiko bat, baina bai pixkat zentrauz zuen musikiekiko harremanakin, haudek, noiztik aizaten musikakin, ze talde, ze idibilbide, ze erlazio dugu zuen, zeuek kontaune. Vale. Ni hasunak, vale. Ni eneko naiz, zarauztarra, 25 urte azkat. Eta musikakin ibilbidea zinun, ikastolan kasidanak bezala ez, txirula jote genuen, baina justo Zauzko ikastolan ere bai gitarra jote zen. Zea hori genekan, bentaja hori bezala. Eta hori zeuden gitarra espainola batzuk, eta jote genuen zeuden klase erdian zateola gitarrak, orduan. Bi talde itezian, batzuk txirula jote zian beste gela batea, eta gitarrak ikatze ginen beste batzuk. Hola, eta gero txanda. Eta hor azitzaiten gustatzen gitarra, eta bat eskatu nion olentzeroi, bi urte hola izango nituen, eta ekarri zian, eskerrak, ondo portatu nintzen urte hartan, eta hortik ana esan pixkat, hasieran nahi beste jotzen, egia esan gitarra, batxierrian horra zirintzen xakaina gehiago ematen, justo Jaime zautu nun, jotzezun gitarra ni baino asko sobeto, eta inbidia eman zian, esan, nire gola nahi dago gitarra, eta horra zirintzen xakaina gehiago ematen. Eta hortik aurrea,
Batxerrian hasi nintzen asko betzen gitarrakin. Eta gusto gehiago hartzen, eta hori guztia. Ignei, gitarra baten tarta intzenean behin. Hori... Amigo invisible, Batxierren amigo invisible baten, telekaster bat intzin. Moria, gogoratzen naiz, Me admirabas mucho, tío. Hombre, lagunak zen, dixeari. Bueno, ni ez dakit noiz hasi nintzen egia esan, nahi... Bueno, baina, honai, izen naiz. Izen naiz. Izena, bai, Jaime. Imeiz, vale. Zaustarrare bai, Jaime Peinado. Ta, bueno, ni hasi nintzen txikitatik bai, nire osaban influentziagatik, nire osabak beti jo izan du hainbat taldetan, osea, multiinstrumentista. Osea, jo izan du gitarra, bateria, labaglama, armonika, de todo. Ta, bueno, beak erakutsi zin pixka musikan alde polita, no? Nei musikan alde itxusi erakutsi ziren eskolan, nik enun musika, osea, musika gustatzen inkluso, no? Da, beak erakutsi zin, ostras, motibatzen zina, no? El punk, igual, nei bainete, punka gustatzen, baina momentu hortan las crestas me molaban, saco. Da, esaten, que guai, da pixkat mundu hori erakutsi zin, no? Desberdina, askia, no, libre, osea, niko raskatasuna ikusten un pixka da asko gustatu zitean, eta bueno, pixkanak sartzen jun nintzen, trikitixakin hasi nintzen nik, baina no kuajo. Azkenean gitarra hartu nun, da enamora benitzen, eta hone arte, no? Hainbat talde eukitut, The Nephews behin eukin un talde bat, eta gero azkenean disolo ginean, da gero ja biltzen montatu genuen. Ta gustoa, egia esan pozik. Arki. Eta Aritz. Ni Aritz nago, bai, Zarozarra, hori bezala, urte bete zarro nauk, eta hori, ni pixka infiltratuta nioke hemen, ni eno gitarrista. Nola ezetz? Partian behin jo izan dira, baina ni gitarra eno bukatzen, ni baterista nauk, eta hori. Ni musikakin hasi nituan, baserri batian bizi nauk, hemen txegitu girurok, eta, bueno, nekoza bere garaian bateria jotze zian, eta baserrian tokiaren txekan, bateria jotzea utzi zinean, utzi zin momentuan, bateria hemen gure baserriko ganbaran sartu zian. Eta, ni batzen hor txikitan, ganbaran hor jolasean nitxon batean, kajak irikitzen hasi nituan, zerra, eta, bateri bat. Hartunean bateria montatu inean, aire esan ditu, zerra, eta lagundu zitxea montatzen. Lagundu nintzen, Bai. Esatean nago, zer hori zin, behatzi hamar urtekin edola. Eta hori, montatu denean, eta esiran hasi nituan jotzen, baserrian, zalapartateatzen. Entxegan ideazko musikataz, atxak izan nik emezeran nire ikastanak ikasinan, hor zehose eman nila, baina, bateria dezerrez. Eta, bueno, pixkanaga zalapartateatzen nituan, da gero interesatu nituan klase batu hartzeko eta hola. Zintuan pixka klaseak hartzen da munduan probatzen. Rustikan proiektu batzuk inizial lagun artean, bere garean, gaztetako proiektu batzuk. Eta gero errome batean jotzen nire nituan, bertan H zautu nian, eta pixka, hauek proiektu etxegaten. Inai ziren, eta nire H zautzen nian, da baterista bertzien, juntau bintu. Hola, sortu zen, bai. Arki. Zenba denbora tardauzian ideatiek damutzen baterixen montatzen lagundu izenaz? Ez dira, nire ustea gutxira. Gutxira, ez? Gaina, txike, eno zua jotzeko, ire esan berrazioak, egin esan, lagundik. Esan? Basarrian etoki asko zegau hor nun, kanpoan etoki hasio gibiltzeko, da askotan jotzen azten horkenean. Martxa, ez? Kasualidade, ni berez askotxi erran hau, askotxin baserri baten bizi nauk, eta gitarri jotzea, baina hemen atzin netzegat ikusi guztien bateri elektroniko zaugeat, etxintza haugat, bateri akustiko bat, baserri xematxe, eta nire atxek lehengo egunin jonian izan zian, baina mekabuen, oinarte eskerrak gitarri jotzeu, ze burrunda deko hori izan zian. Eta ez diba hause ziopa, ez diat asko jotzen etxin, baina, esan barra ziok, txat eta YouTubeen hau ikusten egaldi mazate,
Aritz infiltrautazio, baina, bueno, onartu di hau, zeka bere etxian ditu getien movida, eta ezingo jau kanpo utzi. Eta lehen, behai izan dut bezala daude, un poco la excepción que confirma la regla, ez? Oain arte ez tegi honen gitarrista ez tegi niño, eta hemen diga aurrera ez diatuzte ongo keni, baina Aritz onartu ingo jau. Onartu ingo jau. Ez, eskerrik asko ez motel, lasai, en plan, nik ustea gaina, beste toke bat igual eman aldi gukela, normalin itzetxezkia un gauzez gain, así que nik uste guai ongo gela alde hortat. Bueno. Ego nahi, eske, hainbeste gauze ukitzetxean iketxeko, aurreko azteko taldien arroba zaugatuen di jarritxego esen. Ma beste momentu bat, zuen arroba amiltzen dek, ez? Arroba amiltzen. Vale. Ontxe soluzioa goi hau, oinarte ikusten neumazete, zaparra talde aurreko azteko gutxuan, hau amiltzen ditu. Lagunako ere. Zaut izan. Makina zaudek. Vale, amiltzen, kitxo, vale. Joder, hemen entrege kamari, 5.000 gauz zauzkia dugu esen eta pizza gontzite, baina bueno, kontura hona guint. Orduan, asingo batxu pixkat. Eta orduan, esan deten bezala, lehenengo gauza itzengo una komposizio buruzek, vale? Eta, klaro, hemen gaina 3 pertsona egon da, igual, prozesu hobeto esplikau aldezu, Nik galdera fijo batzu zauzkeat, orduan hortik hasiko nauk. Etxin o lokalin, hortzek amiltzenen kantu. Nik uste da dela etxian. Etxean astea. Etxian astea dana. Baina hasi etxian ondo struktura bezala, baina gero lokalian ateatea amiltzen, no? Ideia, bueno, guk bai ikusi dugu, ez gehala lokalian komposatzeko gai, ez deula improvisazio hori sortzen baizik eta gure komposatzeko ideia izan da beti, bueno, ideia garbi bat ekarri, sentimendu jarri abestian zehose pena merezikena edo gero, bai probatzen junga lokalian bertan, baina pixkat etxetikan ekarrita eta gero lauron artean tokiak emandan, ez da? Bai, nire hori ikustea. Azkenean, lehen esan dugu bezala sokatira hori zio, ez? Bakoitzak etxean itei kantuan prototipo bat, ez? Lehenengo molde bat, gero nola estilo ezberdinetatik gatozen bakoitza, bakoitza lokalian bere estiloa gertuatzeko. Azkenean, hori dana juntatzen zainetzera. Batema sortu da lokalian, Bai, batema. Baina excepzi ba, beti etxetika normalen. Esan. Nik usteet, justo, etxetikan eramaten deun ideia ja nahiko sendua izatea, Jaimek esaten bezala, baina gero, nik bintzat ikustetena lokalian, 10 aldiz obia bihurtzen da la kanta. Eta adibide batzuk dazkat espezifikoak, kanta batzuk igual nik eraman eta esan, bueno, sin más, da kanta hau. Eta incluso lagun bat ibiali igual akustikain jota esan lagun horrek, ondo, baina ondo, sin más, konfiantzako lagun batek ez da. Eta gero ja grabatuta entzun zunean, hau etzan bihar izenean kanta, ez? Eta, hauekin asko aldatzen da zundua. Bueno, hain jarri dituzuenak arabizko jainkoen kultua, no? Eta gamara garbitzen atea dira. Oiek, hola izan dira, no? Azkenean zuk ikarri zen dut. Detzere gamara garbitzen, zago nuke. Eta hainbat buelta eman dizkio, probatu, aukendu, hilabete bat pasa, eta zemoz berriz arte bat, bestia, azkenean da, ez dakit, pikatzen ju, pixkanaka, da azkenean diamantea lortzezu, no? Hola, aiteitu guka bestia. Eta, etxeko ideia hori, izan oidek, esango jau, oinarri bat, riff bat, edo akorde rueda bat, edo noizbait izan aldek melodia bat, edo letra bat, edo... Ez, letra ez. Ez? Letra sekulan ez. Letra beti azkena izatek zuentzat. Bai, danetan izan da azkena. Normalian rifa, eta hau eske ez da izan rifa bakarrik, normalian Jaimek esan duna, sendua dala esate unean esan nahi dugu erdi inda eramatea la kanta, ja struktura dago, eta askotan nananakin, hau melodiare inda eraman. Orduan, bai, bestela bat esan beharko ganu rifa, ez? Rifa eramatea, gitarra gintze esatea eta. Bai. Bai kantan batian saiatu gala, kanta horrekin zer razitzen nahi dugu. Nahiz da letra hain da ezion, kanta horrekin zer nahi duen kontatu, pixka bat hori pentsatu adostu, eta hori gabe musikaki igual plasmatzen. Baina, alare instrumentalizatea normalian,
eta gero atzetikan letra. Nik egia esan ez dakit nola komposatzen. Pentsatzen nahi nahiz eta, no nahi ditu bestia. Denbora sartuta. Ez dakit, demora sartuta, ez dakit. Esan banean, ideia horiek etxin, esan da batzutan ja erdin dautegila bai gitarra bai melodia, lehenengo gitarra zik eta gero melodia. Esan nahi, Ez que akorde, inolako harmonia gabe melodia bat sortzia zerotik eta gero harmonizatzia claro. oso musikari honetan berte hor dako. Zango nuke. Oso, ja top level. Bai. Bueno, esan nahi, tanetik zio ginaldek melodia bat eta gero jarri tonika bat eta kaput. Bueno, bai, baino, simple egin da, bai. Baina harmonizatu nahi baldimak alopro bai. Ja, beste. Ja, bat berda. Nik uste polita gala ingelesez erabiltzeuen hitza play, no? Play de gitar, hemen da beti jo gitarra edo, baina jo, ez baina ingelesez play da, nik uste hori da, la gitarrista baten lana, no? Zu jolasten, zaude denbora guztia, baina batean nude, ostra, hau, politatea, no? Ta nahi hitz hori asko gustatzen zait, play hitz hori, porque batean zerbaitek fibra ikutu izu da, ostras, laguna, ahora estezia pixkat komposatzen, no? Igual, hori esango nukenik. Ulertze, honekin lotuta, esan dezu batzutan igual badaukezula ideia bat zerri buruz hitzein nahi dezuen. Kasu hortan, ideia horren arabera aukeratzituzu akordeak, sakonduta, rollo, teoria musikala badakizu eta erabiltze dezue? Gutxi. Ez, alare, igual akordeak ez ditu aukeratzen, porque ez da, hitzein nahi deu, maitasunan inguruan eta horregatik sol mayor, edo mayorrian joko du, ez, baino, kantan intensidadea bai dijoa igual horren arabera, ez? Zehose serioan inguruan hitzen behar bada, zehose amorruan inguruan, ritmoa, BPM altuak izango dira, ritmo azkarrak izango dira, hori bai. Baina, ze akorde eta zea ez. Teoria musikala gutxi dakigu, zango nuke. Ez dugu bintzat hortikan abiatzen. Nik zehose ikasi nun bere galean, eta tan astu zaitazik. Perdón, riff hori ateatzen nahi zaten momentuan dana belarriziak, belarrizeo pihotzez, esango ja, en plan de, bi hauek batea ondo sona duzibek, así que aurrea, eta hola. Bai, guztiz. Vale. Bueno, ointzidorrek aldera bat, normalean, hau, pertsona bat da honin, kurioso izitek, bi daudenin eharro izitek, eta hiru daudenin jala, hostia, Eta galdera haudek, amiltzen zer dek, demokrazia bat ala diktadura bat. Egunan arabera. Orduan zeintek diktadoria, hola galdetuko jo. Egunan arabera, bire bai. Orokorrean demokrazia, nik uste. Kaulie... Ez, eta de hecho, bakoitzak bestian instrumentuan nola ikuste jaun, da ze karpen goenean, irikita bezate jau. Ensaiotan, batean proiektu eratzik genean kanta batena, eta gero dano batean jartzea ditukenean sortzen, irikita hitzetea danok, danonatik, eta danok irikita dudek kritikoa egartzen. Zai izaten gau batu. Hori izan berrian, klaro, guk aritzei esaten balin bai obintazu tutupa, aritzei esatik, bueno, aritzei goztia, temango liguke. Eta ni igual nintxak etxean biru arratxalde ritmo balantzen, da guten aurken zaila esaten izatek. Betikuaz. Hau probatuek. Ni hasieran eman esatek, ez hori ez tegun donatzen. Ere etxean gute ez da, hostia, igual arrazio segatek, horren zailan probatzen da. Hori gatzek, eta, Eta, esan behar, kantuan nukleo hori sortze zuena, guztiak Jaime eta Eneko zu esatela, ez igual riff hori ikarri alde zuenak, inkluso melodiakin. Kostatzen zaizu ez zuen ume hori aldatzen ustea? Besteak esatik genean... Dene hasieran gehiago, oan ja ez. Ez que ja, nahi pinta gertatu zaiten izan da, biru adibide gertau dira, nik kanta bat eramanta, lokalian, esan bezala, 10 aldiz hobia bihurtu dianak eta zain. Ya está, si hauekin asko sobetu eta kanta. Orduan, gero eta gutxi, osan nuke. Nik uste talde bat eukitzeko pixkat musika honana ez unin, no? Edo pixkat, gauzaiek alde batea utzi berdiala, porque inorrek ez du euna beti eramaten lokalia, no? Ez da beti honen azuria da. Nik uste justu
puntu hori ikasi berdala, talde bat ukitzen, nire ustez oso zaila da, entrenadoria ez da holako. Ez da hori arazo handia da. Porque ez da tipo bat esaten abitu, hola, punto, no? Lau geha da... Zuk esan desuna, da, diktadura, demokrazia, baino... Eta orduan hori horta ikasi berda, batzutan, igual, naiz eta zuk pentsau zure ideia kristona ala, egun batzuk pasa, pentsau esan duen bestiak, probatu, sobre todo probatu, eta bueno, ez basea iristen ezerrea, pues, interpiraz el grupo, baina normalian zerbait iristen zera, no? Da, azkenean, nire ustez hori madura hui berda, pixkat talde bat enoteko, errespetu handia euki berda. Hori zure ideiak esaten, bale, hitzen ikuste hori dala, errespetu, ez? Igual egon aldegado, zeo ez, baina azkenin errespetu gabe esate baldin maibe, hemen lan bat indiat, ez kantu bat ekartzen, ekartzen, etzai gustatzen, totalmente lizitu ez, baina behintzete errespetaitak nire ideia, ez? Da, gero hitzen goi hau. Hola hobetu hori dek. Bai. Hori nire ustez taldea ondo funtzionatzeko fundamental, elemental. Eta zure nobila abestiak ezin, hori ere bai fundamental, talde baten. Se ba. Sin más, broma zan. Taldean zure sentimendu horiek eta, bueno. Bikotean tatuajeak eta bikotea abestiak, ez ideko. Kontuz euki berda horrekin, bai. Geo utzi ez, claro, geo kantu hori joi merdeko hendik esan nahi dek, ez? Horregatik. Vale. Bueno, entzun dezu, peña, kontsejua, bikoteki gai kantu igez. Behintzat, publikoki behintzat. Bueno, tema honi buruz beti jarraitu aldi hau gehiago, ez? Adibidez, askotan baitarenik demokrazia, diktadura, ze hau, baitare enfokatzeiat jendeak talde barruan daukan papelakin. Talde bat ez bakarrik kantua komposatzea, saiatzea jutia, ziok, sare sozialen mundua ziok, promozioan mundua ziok, saretatik kanpoa, atzeketa diskografika egin, eta bar, orokorrean ondo banatzeitu zue lan horiek, baziok norbait igual karga gehiago daukena aldo. Momentu ondan nik. Eneko da dana moiten, bai. Eta zea, autu pertsonal baek, o diktadoreak esan dikikin. Ez, zirkunstantziak horta eraman du igual pixkatoen momentuan, baina, bueno, pero beste momentu batzutan Aritzek atea du talde aurrea, eta beste momentu batzutan Jaimek atea du talde aurrea, eta hola dijoa, eta momentu honetan manien ez pixkat iratzen gehiago, porque, bueno... Azkenean gu musikatiba aparte ere bai, beste gauz asko azker biteko, eta gara pertsonala horretan nola don, zema ezkenia aldion aldatzen jutea, eta... Oida. Bueno, eta gero aparte bideoak editatzen, nik dakitela. Claro. Preso hain esan nahi tokatzen zait. Horrega influenziatu. Earki. Atalau amaitzeko, engo izuten azkenaiko galdera, bueno, galdera baino gehiago pixkat, galdera baek, baino baita ere sakondu aldea. Soinuan, komposizioa buruz ari gaituk, ditzen dia un prozesua nola dan, ez? Baina prozesu hori jazte unai buruz itzen gehiago. Soinua buruz nahi. Soinuan Sibarita konsideratzen zeate? Oso. Ni bai eta Jaime gehiago. Oso de... Aritz bai. Ni nerian bai. Aritz oso ere bai. Bai, Eta ze zentzutan, adibidez? Igual ez dakit definitzen, baino... Nire ustez... Soinua bai ona izateko taldea oso ondo jumerdu. Osea, nire ustez... Baterian golpia, askotan nahi despekatzea gitarrista, horrek ritmoa ez du eraman behar, los cojones. Gitarra jumerdu bateria egin perfect, eta bajista ere bai. Eta beste, adibidez Hamiltonen reto handi bat izan da, nik nire lehengo taldetan beste gitarrista batekin jo. Vale. Eta, bueno, zuk, ez. Eta, klaro, moldatzia, klaro, gitarra berdinak jotzia ez da soluzio bat, hori ez du zertako laguntzen, orduan... Hortako bate aman, ez? Hori da, orduan frekuentzia aguduak norbaitek eramatia, grabiak bestiak, ritmoak, danak, eskuak perfecto jutiak, lehenengo hori nire ustez da fundamental, más que así ampliaki, no? Hemen kriston pedala erosiko eta no seke, nire ustez lan hori izan da Hamilton sonatzeko fundamentala, no? Eta soinu aldetik nahi naiz, Bai, ulertzea. Eta gero ja, bueno, obviamente,
depende ze estilo itituzun, berdituzu ampli batzuk, o bateria batzuk, o edo zer gauza. Ta bai, nire ustez, eske fundamentala da, hori azkenean sentimendua transmititu behar dezu. Zuk ez badezu vibratzen soinuik nahi ez dakit, The Cure txoruza direiak entzi duzu, da The Cure, Robert Smith igual, eta berdina izango, no? Baina pilauta, kae, oso ondo jotze, perfecto da, pixkat. Bi mundu horiek, el teórico de pedales, guitarras, no sé qué, que nahi, bueno, eta inbeste importa, baina bai talia perfecto jutia. Osea, nahiz eta amplitxar bat euki, baina que las manos derechas clavauta duaz, bateria bajoakin, bongoak perfecto duaz. Nire ustez hori da amiltzenek gehiago landu duna. O landu deuna, no? Bai, eta bueno, baita ere, obviamente, hori, osea, materialare bai azkenean, claro, pasarginean jotzea zer jote du? Drop C Sharpen jote du. Claro, pixkat, da distorsio horiek, no? High gain, pixkat berdezue bai ekipua, no? Cabezal pantalla geroztia adibidez, izan zen, un mundo. Guk jote genuen konboakin. Eta izan zen, presillo hori da ese golpe, asko lagundu zuen, no? Claro. Baina beti ahaztu gabe, importantiena nire ustez dala taldia jutiak Ablokea. Guk nik metal talde baten jotzeiat, eta karo, metal talde baten breakdownak baldin maituk jumberdi super tight, danak bombuakin, eta azutan ensaiotan, inkluso kontzertutan, ez gaitun ze. Beti iztik bainerrezak, ez? Eta nota hoitek, en plan de, hostia, hemen ez hau euki kontundentzi hori. Baina gero kontundentzi hori lortzeken momentun, euko eta musiko bezala askoz gehiago disfrutu. Aiz konstiente, ijula jata machete, plan, ijula hor, hori, urtean haulertzen. Bai, guztiz. Ampliak aipatu dituzuela, ja kuriosia, ez, ja saltzeatzen hasi. Dane baita. Aritzi sentitzea, digero nahi baldimak platua buruz itxingo jau, a ber, ze markadak eke, no sé. Baina, ze amplita, ze pantalla nahi zen. Kabezalda, ze pantalla. Bueno, nik nire kabezala beregatik erosin nun, nahi behak esan zin. Kronika Anibal, hiru hilabete behar raiatzen. Erosteko. Nik berez ideia asko ez dakat, eta gila mundu honetan, nik lehen jotzen nuna zan Red Hot Chili Peppers, egun osoan, Rage Against the Machine zer bai, tal, baina más limpio. Eta, claro, pixka galdutan egon. Eta nik Fender Bassman bat nekan, eta ez zuen funtzionatzen estilo ontako, da behak esatezin, tio, Orange, Rockerbear, bat, Kristof tal, no sé qué, bueno, ikusi nun presioa esan nu guztia. Igual moztitu bea. Baina, bueno, indabatzen egon nintzen, bueno, Wallapop guztia ikusi nun da, azkenean lortu nun hor sozialatia. JTM 45 bat, edo bai. Eta ez zuen tiratzen nire ustez, porque guaindikan gain hori, nik Smashing Pumpkins asko entzun dut, eta gain hori, distorsio, akorde horiekin irikiak, guaindikan JTM horrek etzin sentsazio hori sortzen. Eta, bueno, azkenean kaso inion, amplia erosi nun, probau nun, eta bai, horrekin bai... Pepinazo. Bai, egia esan, akorde distorsion hauek oso ondo aguantatzen ditu, eta, karo, nik pixkat hori bilatzen un soinu hori. Deftones, Smashing Pumpkins, rollo hori. Nik dakat baitare kabezal pantalla bat. Kabezala da Victory The Earl V50. Ja, ez du egiten. Duela 8 urte hola diskontinuatu zuen. Eta zeon bat txirulan. Eta gaina deskuentuakin, eta hori dakat. Junginan hori, nik berez lehen erabiltzen nuen, hemen dakaun ampli komboa, PB Classic 30 bat, erosin un duela, ez hain beste, Eta, bluesa jotzeko eta hola, kristona da ampli hori, baina talde hontarako ez. Eta orduan txirulara junginan aritza bilok, eta probatu genitun 51-50, PB-a,
gehiegi izan zen. Metalero egia igual, ez? Bai, Estilo bai, antzako. gehiegi izan zen, bai. Zila, entxufatu eta volumena... Kirula horrekin, karrola jarrita bezala. Hori nahi dut. Eta gero, entxufatu genean da, sin más, osea, ez baneria. Eta gero, galdetu genion bertakoa eta bakazu lasose suabexio, baina baita ere, bueno, estilontako da, ez da gizer, eta presio antzekoan edo pixa gehiago dal, eta atea zigun hori, ez genuen ez da ezautzen. Osea, markan nik entzun danekan, baina genuen ezautzen. Eta entxufatu genuen, eta flipa genuen. Arizta bilo kreatu ginen, hau da, amplia. Horria ganda, bilago da. Bai. Eta da, metaleako depende zerrekin balio, baina da gehiago bastante British. Da, British eta berezea da. Garantzia handiko overdrive bat daka. Baina gero, Jaimen gitarrakin eta oso ondo konpenetratzean soinua da. Neria daka grabe gehiago eta bezala, eta Jaimena daka distorsio gehiago eta aguduo. Vale. Eta orduan espazioak oso ondo mantenduta bezala begu bian artean. Ta nire bai, gitarra ritmikoa naizen ez da, normalean akordean nik eramatei dutenez, bastante separauta sonatzeu bi gitarrak. Eta uste horregatik bastante ondo funtzionatzen duela nire ampliak Jaimenakin. Bueno, eta gero bajoa sartu duzunean bajoak betetzen du azpiko movida guztia, orduan ez dugu faiatzen grabe gutxi gitazkaula. Zer gainan metala ez dugu jotzen, así que... Bai, hori hartzea da azkenin espektro zuen más o menos okupatzen zuen, ez? Bai. Eta gero pantalla dakat JCM 900an pantalla bat, bigarren eskoan erositakoa. Ahi, Jaime, pantalla zein dugu baita orantxe. Ez, bai, oia, JCM 800. JCM 800, bai. Vale, nik usteat resumena dela soinuan ziberatek zate bai. Zeuek esatezu, bai, eta bai, ikusi. Ikusi dago azeatela. Daga dut dirutxo bat, hortan. Gusto handiz. Ostia, eske egizek, merki etzio. Zena, gitarrak etzaudek merki. Dion bat. Bai. Zaila, eske, azkenean geure bai, estilo hau jotzeko, karo, guk abarkatzeko distorsio asko da gero garbi asko. A ver se amplik emateizun hori. Adibidez pibian fallo hori da, kriston distorsio latza, igual gehitxo guretzat bai, gero garbian, ba bueno. Mesa bugirik balorau zenuten? Bai. Jaime bai. Ikusi nituen, asko gustatu zitzaidan bat, en konkreto, esan un, pedazo ampli. Baina, konfia behin aritetan, porque oso garbi zekan beak, amplia hau benetan oso ondo ziok, eta, ez dakit. Bai, eta egia garbi oso zonaz eskakela. Eta gero, bentaja asko eskak, aldio zu potentzia regulau, atenuadoria daka, reverra daka bai integrauta, kanal garbia, distorsioa eske, karo, ia dana hor da kasu, ia pedal ere gabe aldezu jo. Claro, bai. Hori bentaja handia da, nire ustez. Mesa hogien esatea zen nik, mesa hogia zoa triple rectifier, osea, balbula batzuk kenduta ziok egun batioa kapauta, egun da horretu, solo kura. Degan pli bat, bai, txitsa atealdiok nahi deken dana, garbi oso politek zauzkak. De hecho, gure taldina izan betala izen, zauek toke melodiko hori ez, eta irutu zitekela ampli bat oso versatila horretik komentu. Hori bilatze bat zenuten baita ere, guala. Orantxo horrekin, seguru puta madre. Bai, guztua. Goazen urrengo atalea, eta haude teknikaren atala, eta hemen haude pixkat sufritzen jarriko zaitu. Perfecto. Alaek. Aurrea. Orduan, lehengo galderaek teknika rutinei baugezua. Joegez. Igez. Nik egunero sako jotzet, baino ariketak eta beti izan ditu baina, ja ez. Beste era batera galdetute, gitarra bat eskutan hartze zuen, ze jote. Margau? Beste era batera eskutan hartzean, ze jote da. Oiek. Gitarra bat... Ariketak ez baitu jotzen, gitarra bat eskutan hartzekin zer de jotzekena. Nik beti, nik etxean beti akustikakin jotzet, eta denetarik. Osea, normalian komposatzen ibiltzen naiz azken aldian, eta,
klasikoa ere bai bastante jote eta azken aldian. Hori bai da lasai, orduan entrenamendu bezala ez da eski. Baina bueno, normalian komposatzen da tontoa nahi den benetan, play, ni hola identifikatzen naiz. Demora guztian nahi naiz, jotzen, saloian nago jotzen, ez dakit zain naiz jotzen konkretuki, ez dakit hori izaten baino jolasten. Eta hola, praktikatzen nik. Nire improvisazioa eta kantak nahaztuta. Zerbatutan abestu eta kantak jo, eta gero hartu gitarra eta edo zer jo. Eta komposatu eta probatu gauzak, ondo ateatzen riff bat mobi atea eta grabatu eta gorde bazpare. Nik uste, ez nuen zango danak, baina gitarristak gehienak alaxe egiten deula. Ideia honak ez dira, zuzabiltza bila demorosuan eta momentu baten konturatu gabe ateatzea bat eta gorditezu. Eta gero beste bat, eta gorditezu eta nolabait lotzen zoaz eta hola joa. Gero komposiziorako balio izulako ere bai, horrek. Eta Aritz, X jotzek, bateriakin kasu gontan. Nik esan teknika pixka ematea gustatzen zeak. Baina, bueno, zizkat, bolala zizkat. Momentu batzutan teknikan igual, jotzeagoan, gehiago zentratzen hau, beste batzutan inkluso kanta jarri eta jo, beste batzutan taldeako komposatzea emateziot. Aldatzen jutera da, zizkat momentu batzu, teknikan gehiago zentratzen okera eta beste batzutan guztia. Bueno, hemen ziok txatin Manu ALZP, zuen ezagunen bat izango la imaginatzea. Bika-biko Manu. Esateik amiltzen pepinazo. O Manu. Igual a bika-bire, pepinazo. Zein dek zuen teknika favoritu, eta hon behar Aritz nahi diat ire gitarra teknika favoritu. Ni hasi hau nago? Hasi hau. Nei gustatzeak Entzuteko baita. Tapina. Nire bastante metalen izan hau. Eta, bueno, talde batzu. Batize bizuala, azkenean gitarrista diotzen gora. Oso resultoiek. Nei, ez dakit teknikak izena badaka, baina da, frustrante asko erabiltzen teknika bat da, eskuekin sokat danai ematea, baina eskerrakin ondo muteauta nota bakarrak sonatzea. Vale. Adibidez, Can't Stop abestian, jotzeanean, joberren notak individualki egiten duena da, eskerreko eskuan notak zapaldu eta beste guztia muteatu, eta gero soka guztia eman. Vale. Eta orduan da hori funkian asko erabiltzean estilo bat bezala, ez dakit teknika altzaion ditu, baina esango nuke. Imaginatzea teknika pentsatzen maia hau izango gala, evidentemente strumming baek, ez? Eta ghost note askokin. Mitiko X-ak azaltzeena tablaturan, ez? Hori da. Ghost strumming ditu. Eta ez baldin mahala, etorri da dira. Ez baldin mahala, etorri da la frusiante eta kejau da dira. Eta hi, Jaime? Behitu, lehenguan Granada neon nintzen, flamenkoa ikusten, eta fijau nintzen teknika baten, behaiek erabil, favoritoa eski ez dakit, baina asko, harritu nintzen, dala, bakizu, oso askar jotze goinean, hartu da, eta fijau, gero ikasi nola egite zuen da, eskubiko eskuan da trukoa, egite guela bibia eta hauekin, eta egite guela, azkenean bi urtean eta ez dakit teknika bat da, no ez? Baina bai, eta guztan bintziten. Badek teknika bat, zein dan etxakiat, baina teknika bat badek. Bai, baina hori izango. Flamenko estramin. Oinarte ez dezue asko sufriu eta on ja sufritzituko gozatzue. Pasiok teknikan bat jarri zatena ikasten noizbait zuen bizitzan eta ez dezuna lortu, oso zaili intzatzuena. Teknikanik abesti badakat, nire nemesisa dana. Zein da? Snow. Red Hot dena ez zin dejo. Eta denbora nipa ikasi nahian, Zin dejo. Gau bite zait eskua. Hartu gitarri da jo. Vale. Baina tengo zait. Entxufateko gara, ez? Bai, entxufatu dago. Claro, eta gaina hau beste afinazio baten dago.
Haime, pentsau ik esan behar deken, sekio ik esateken ere joen. A ver. Hau, egixe kabrea da, Faiau itea, beti notetan. Iba, etzi joan gaizki. Beti anotan bat hor soltatzen dena. Eta batez ere eskuiko eskuakin kostatu ditzaitelako. Horregatik gustatzen zait lehen esan duten teknika, porque zu jartzen duzu nota bat, eta eskuiko eskuakin guarreatzen baldin badezure, ez da entzuten. Horregatik. Hemen sokatan nahi egin ez ematen, baina nota bakarra entzutea. Horregatik gustatzen zait teknika, ez da nire fallo ikan entzuten. Nahiko snowekin, no? Nahiko, ondozio. Vale. Baina ez da gerreza, De hecho, nik de kantuat... En hau ginoiz jarri ikasten da de gauza bat pereza matezik. Arriska batako nian igual, bai. Pasando. Jaime? Zein de giri kostatu zaiken teknika bat? Jesus, nahi, behin ikusi nuna besti bat, flipau intzina, Steve Howe de Yes, taldia esatzezu. Bai. Eta zan, Mood for a Day. Eta gitarrista bakarrik da, baina erabiltzen ditu bai pua, bai bihatzak. Breath picking. Eta, bueno, ikasi nun, espaldia ez da jo, baina zan alo, demora guztian... Ez da egiten zuten. Bai. Eta, orduan, bihatzak egin ditezuna, orduan nazioan. Horako zera baino, azken, puntu hori, no, de... Osa, horretzeko, no? Flipau dintzin, ikasi nunean, dijo, ostras, azalako kostatu zitean, Jaime ezautu nunean ja kanta jotezun. Izan, abesti bat, que fue... Eta orduan zenean, Nikola nahi da jo. Batean nian kantare bai, baina ez da handola jotzen. Ez da ondo jotzen, baina Hori esango, no, Eskubiak intzai egiten, pua behatza. Bai, ez da ikusten. Osa, da, muteatzezu honekin, eta gero, da... Osa, pua da bajuak, egititu bajuak, da bihatza bestian orduan. Osa, demora guztia nola da, no? Eta abesti oso polita, bai. Guapísimo. Bai. Joder, nik sufritzen jarri nahi zintuzte da, ez tezu asko sufriu, en plan, eko sobraute juntzate bixo, Baina, bueno, tranquil. Oin, ingo da zuten galdera dek. Bai. Igual Ariz jartzea... Bateria nesoria dira. Nigetik, gitarra jotzen zinditik. Abre! Baina, esan dik tapina gustatzen zaiola, baina, karo, kostatzen zaio ordia, klaro, ezin dik... Baina, bai zuen ingo zuten urrengo galdera dekela, eta lasai aritze, gero jak gustotan ike sartu balkoek. Haude pixkat, haudek elkarrizketaren nukleo frikia, haudek jartze gaitu genean oso zena kafe para los más cafeteros, ez? Baina, pasiok Jaime eta Eneko kontzertutan zatiren bat izatela jotzen kantu bat aztek, eta izaten mentalki preparatzen, en plan de, bueno, prepatu bai, bazitorrek zati hori. Ni bai. Tentsio hori, bakak bat. Ez gaina nik abestu itete bai. Claro. Eta orduan aldi berian jo bertut. Osa, jo berdi gauza bat badakana bere ja kantatu gabe beria dakana. Baita ere justo, Snowen problema igualan atikan, porque eskubiko eskuan gora bera asko azka. Eta nahi, asko kostatzen zait justo hori. Baina, bueno, hori atean nun da, eta gero gaina besten azten naiz. Orduan, beti faiatzen dut, baina, bueno, da igual, jende ez da enteratzen. Hemendik aurre igual entera bengo txuk zen,
Horrez, gitarra hartu eta ati hori jotzen. Vale. Hori, distorsioak ginen. Ez gabe. Baina abestu beste atingo, ez, bestela igual ja... Bueno, nahi dekena. Ez, abestu gabe. No, pego zaikuren. Espero jat. Letra txarri zen subida. Itxen, beste gitarra hartu berdu. Ze afinazio... Vale. Itxen, afinadorria... Hobeto baina nire gitarran, porque... Oituta gona. Aritz pipa bezala daugezu, en plan, gauzak montatzen, tinta... Ui. Bai. Igual ganantzia diferentea daka. Bai, baina ondo zonatzeik, Bai. Vale. Nola teatzen. Ega... Hola, boni, ba. Rifa hori dek. Baina gero abestu idea. Eske hori jota kantau... Bai. Bai. Atzek. Ez da ikusten, baina bihatzako... Ja, igual pixat, kanpoan, bai, gero azka hemen nola, ze batzuk, ez dakit, guztean, baina, zen igual, hola. Postura hau, eta gero itetenean, opa. Hori pixkat, arpegio zaila da, eta bestiak inazteanen, estudioan trampatxo bat edo beste egin dugu. Bueno, normala, danak iten dugu, Danok bezala, tio. Eta gero zitu alatea. Ez, batu... Hori, balda ize pasatzean hori, gauza komplikatu egiak ite ditukenean, Bai. nik baziok guk kantu baziok hau breakdowna dakela, ez entzuko, inkluso etzagoat entxufa dute, baina breakdowna emitiko tropeuta ez, takan, eta gero itenean, rollo, Ez da entzuten. baina, bueno, dek sweep bat, Bai. justu breakdownan amaieran dek sweep bat, hola, atoda hostia zikena. Claro. Estudioan grabatu nian, eta gero kontzertutan, a tomar por culo, breakdowna jo burua aztein dut aurrea, Importante hoek, Ja, bai. Inorrek ez du pentsatzen, ez du jo sweepa. Porque jendeak ez dakit zelan sweepik bat, osek. Eta disfruta. Da igual. Bueno, Sweepik ina ez du inorrek ezautzen, baina... friki asko ziok, baina bai, arrazoi. Ja, metaleko kontzertutan bai, egia. Bueno, oin irito gatezak, eme? Irito gatezak, baziok zatiren bat kostatze zaikena, ja mentalizauta dijula, en plan... Igual nire gitarra nahi behar. Bueno, nire ziot zati bat, dekela kostatzen zaitena, baina gogoratzia. Osea, porque beko soka momentu batean afinate urren. Askotan sartzen naiz abestira, bekoa agudua, Vale. Eta sartzen naiz abestira, afina gabe hori, eta gara, ja, se va un poco, no? Baina, kosta, claro, eske nik ez da besten, no? Pedalakin igual. Pedalakin, bai, pedala bai kostatzen zaizkit, porque askotan hiru zapaldu beritutia batea, da hiru hanka ez taskat. Así que, hori bai kostatzea, baina riff bat esango nukena kostatzen zaitena, porque hemen bai abestu berde. Que abestia guain dikan este batea, baina noiz binka jodi hau, da igual, aldu jo, no? Zai. Zuzan egon dira. Bai. Bai, dala riff hau, kantatzen da, orduan. Laugarren ziok. Momentu bat ningo behar. Eta laugarrena gaizki baldin bazio seigarren are bai. Claro. Horti. Bek, puntu berdina, sekak, no? Prezisio puntu hori berdezula, eta abesten zaben, tona berdezula, pedalak zapaldu, da, ja, teliaz.
Guapísimo rifa, konstiente zate lehenengo 3 akorde berri txarraken jaio musika hiliko lehenengo kantuko zea ditukela. Osea, zertarako amestu. Horiek. Izena etzitean etortzen baino batzakat kantu hori. Bai. Bai, nire defentsan esan berdet, ez nola berri txarrak ezautzen hau konposautakoan, así que... Bueno. Baina, bai, gero esan ziren berdina, no? Justu hauek diala, no? Zertarakoa... Bueno, hirugarna pixka diferente, baina... Bai, menorra sartu horrako. Bai. Gero da... Oso guapo ziola. Bai. Pixka diferentio. Egurra. Egurra ipau diaula. Ontziok berez, deitzei atenanik tapinaren testa, vale? Baina, bueno, etxaiati igualik eneko ikusikela elkarrezketan bat. Claro, gero kontura honitxean badaula jende bat, hotze una gitarra oso ondo, baina ez da bona zertan tapina, bezalako teknika konkretu bat ezagutu. Orduan jarri nian riffaren testa, ez? Eta gero ikusi nian badaula jende bat, kriston arpegio guapua joal dituna, igual ez duna riff bat, rockero edo metalero bat, edo tapina jotzen, orduan, 3 aukera horiek emango dizkizu. Eo tapin bat, eo rifazo bat, eo arpegio polit bat. Aukera 3 horietako bat, eta jo. Jaime arpegio joko. ¿No? Es. No, Rifa. Por poner a prueba, ¿no? Exacto, si no da la momentua de ponerse a prueba. Hau dugu test, bai, test. Vale. Tapinengoek. Tapina. Zabaldusak fuzai. A ver... A ver. Vale, pero la juego baina. Ahora. Hori tapina. Bai. Eta ondo egi. Osea, baina etxanda. Ez la gaga piztuta. Etxe aldiozu volumena fuzai, ze hemen belarria bizka talarra. Etxi, ahi ba. Fuzai. Vale, Horrondo, bai. Nik... Tapinaino, puak initean, goirak... Silberakoa. Bai. Ahora ves verdad, ¿no? Arki, ondek, ostia. Defenditu gaituk, ez? Bai. De hecho, txata etziok oso aktibo, baina, bueno, nik emateizu, eta aprobatua nik emateizu. Argi. Eta, ojo, toloko lau, deke bere nika, toloko lau, zeteik eharra. Toloko lau. Bai, toloko lau. Eta, Osondo. Julen Urrutiak esateik eharra eneko, eta Manu esan dik eneko apirilan gollira. Zer zuzte, osea, atabalea. Zein jarteko hori? Enekok. Eneko ez barkatu Manuk, bai. Ja, ba, Manu esan notiz txarrak, nien ikoala. Enetan? Zentitzen Manu ikoa. Ez que garesti egia irutzait. Garesti, Eta diruz... Oso, zenbat, 70 eurola? Olako zeu ustea dala, bai. Olako zer da, eta gaina biarriten da, ez? Bai, atabalen, bai. Bai. Nik lana zau batelako, ez dela. Suertetik jute zait. Monitxean. Bueno. Atabalen gojira, Bai. Eta, bueno, ikusi dut 2 aldiz gaina, Osea, resuan 2 aldiz honaiz eta... Bai, honaiz resuan. Azken resuan josietenean, 2022 izenuan josiana goierek. Resu hortan, Silberako solo hortan, ni gora altzaunatxea behar. Eta tipu iola etien junitxean, zera, klausur pinetien. Nere azpixentzoan pentsau zen, putezeme hau noazik, bere egunkin, baina hemen danontzat ziok, osea. Esateik, toloko esateik kontzertu benefikoa dala, benefikoa goirantzat. Zer baino bada, ala? Ala, esandik, kontzertu benefikoa dek, esandik toloko. Bitu horien egin. Kontua de benefizientzia zeinen zadan.
Goierantza. Ja, benefikoa bueno gerantza. Ez que ez dut uste, justo goierakoa bastante zea diala. Venga, Ez? atal hontan azkeneko bi galdera da gustota pasauko gaitu gusto barra influentzia. Bietz extra bat euki berko zenuten nun da zeatik. Biatz extra bat. Bai. Una galdera, Baina... Gitarra joteko, no? Hombre, a priori bai. a priori bai. Baina, bueno, bakoitzak... Ezkerrian, ez? Ezkerreko eskuan hemen beste bat. Hola, ez? Akorde komplejoak. Soka bakoitzako, zea bat, biatz bat. Igual hemen jarte da famoso. Baina esan zian tipo batek, no, agartzen zeinuan. Hainbeste eslekarrizketa indiziat, tipo esan zian biatz bat hemen. Tuan, betile. Ostra! Bai. Estrik bat, etxarra. Eta, venga, oin atalontako azkeneko galdera. Zuek zema zenukete kontzertu batea? Gitarra on bat ampli txar batekin, o gitarra txar bat ampli on batekin? Kontzertu batea balima da, nik ampli honak emango nun. Bai. Etxeako erosi beharko banu, gitarra on bat erosiko nuke. Ze gitarra on batekin askoz gehiago jotezu, ze gozada bat da gitarra on bat jotzea. Orduan, eta askotan etxean detxo, entxufatu bere jotzea oso tipikoa da, edo akustika jotzea. Orduan, etxean jotzeko nik gitarra ona eta kontzerturako ampli ona, ze soinua batez ere nire ustez amplian dago, gitarra baino gehiago. Adibidez, nik ikusi zuen, nik Telecaster bat jotet eta single coilak dazka, eta horrekin jotetan biltzenen eta traia sartzea zeba ampliak aguanta biteu. Orduan... Bai, nik berdin, Bai. Amplion bat aukerauko nun lehenengo. Bai, nire ustez bai, bueno, al menos ikusietengagatik amplian garrantzia oso handia. Gitarran are bai, obviamente, baino ustez seguru dala amplion batekin jutia amplitxar batekin baino eta gitarron batekin, no? Bai, nirekin guztiz adoz. Hauza baten adoz, eta narian normalian ez teka bortatzen, igual, ensaio eta invita berko jau. Earki. Gauza bat ingo jau, onja, esan bezala pasatuko gaitu ja azken atal honta ekela gusto pertsonalak eta bar, eta influenziak, eta bueno, galdera random pare bat zaudeko hendik, baina, bueno, korrian ja honi buruz etxingo jau, baina bai eskauko dizuetela, pixkat jendi entretenitzeko, vale? Ni momentu baten urbilan itxik, así que hemen utziko zaituztet zuek jendeakin, entretenio, nahi gazuet txiste bat konta baldezue, baina logiko nahi zengo goan, zerbait jotzen. Ja, nik... Duen. Zan eskura... Bai, zer. Eta egin desuna, kantau. Bueno, jo, abitxatzea dizuet, normalin gero, iteaten nien, datorren aste hartin hau, gaur egiten egaituken saioa guztia YouTubea igotzeat, vale? Bai. Eta YouTubea igo horretin normalin egiteat, kliptxo bat atatzeat, ola pixkat de promozion. Enau gehi izan sare sozialen oso fana, baino atatzeat zeo jendeak ikusteko zer da honez. Eta normalian atal hau izatek, ez presio jartzeko, baina, bueno, jakiteko seguramente atal hau izango dala gero promozio bezala erabiliko jaun rila. Así que hau esan da, otxeatu. Vale, jarri, delay pixaten, a ver. Gure herri bat, aldizka jo, ez da? Venga. Zein? Kamara, gabiltzen? Azkenengo zingela.
Ja, baina riffik ez daka hola polita ez. Bueno, La gitarra zen bat. Beste guria. Efekitzeko. Ah, Ez que nik riff gutxi azkat, hola, osea, no? Alde zer ez da azkazu, eh? Nire, osaki. oire. A ber, ba, trai eman. Zenbri handizta. Laizter. Abesti hori. Bai. Eta, Ta... Osak, beste baten zerbait. Galdetu zion, da berau zer deken. Amara bestiak. venga, baina etxan. Vale. Igual urrengo zinera egiteko. Vale. Gloria eterna. Zangoan, biek, akoruza. Kanta. Zutaz geratzen dena ikusi ezin dena aiztoz markatuta izen bat jendearen Urrengo Bale, zeate. Arki, ez diat entzun zein dezuen justu amaiera hoa etxu behar, baina guapísim, ez? Itxura oso gana. Arrea. Hori da urrengo singela, no? Noiz ateratzea? Ba, mendik bizpairu asteta, arako dugu. Vale. Espairu azteta, segun ez dakigu. Bai, osatu, ready ez dago, baina... Vale. Gloria eterna. Ala digizena? Bai, letra euskeraz da, baina Gloria Eterna hori zen. Barkau ezo, ze pixkat gilipoia zan hau, ze junak urbila, eta ez dira dura ekarri.
momentu bat. Urbila, onda. Abrero. Batzuk. Hori zer da, amiltzenena baita. Bai, hori guen genuen, duela urte batzuk. Urrengo ezin gara, Eno jotzen hau baitu justo. Esateik tolokok latza, diskuen oizko. Ba, Diskoa... gure asmoa da berez bi single gehiago ateatzea, ja bi kanpoan dazkau, kalian dazkau entzuna ditu nantzat, gero beste bi atea, eta gero ja diskoa, 10 kantakoa. Bai, Pikainen, no? bai, hortik anatrakoa. Mendikan hilabete eta erdira, pixka gixo igual, 1000 hilabetea. Bai, hortik. Arki, doziok. Bai. Doziok. Hau ja, galdera kuriosez, fizikoa atako zue, ala jaretan bakarrik. Nahi deu, berez. Nik nahiko nuke bintzat, nik uste behaiek ere baietz. Honi gauza asko ikusten bezala irian zesko. Bai. Musika bintzat importantien nahi dago. Ja, Así que, horiek, dirue gastatzean leku hori ja indezu, hori da. Batez ere dirua gastatzeana gastatuta dago. Hori, Bai, albalin bada CD batzuk etateako ditugu, eta igual vinilon bat, prezio egokia aurkitzen balin badeu, Viniloa guapoa izango zen. bai, berez. Nire ustez, viniloa... Gaur egun jende ere fiziko erosi nahi askotan vinilo erosi. si eske disko bat eroste, zertako erosi behar. Si eske, Bai, total. nik kotxe modernu zaugeat, ordenadore modernu zaugeat, ez hauek, Bai. ziok nun sartu disko bat, tio. Total. Bai. Etxo, Gehiago da laguntzearren, beste zer hori baino. dek. Hau, ideia bezala esate dizuet guke diskue ja labintzaukegu, pauteziok, graud berreko grauteziok, eta egaitu baloratzen, kuadraua desela, azkenin diskun serigrafisekin, eta erdexin zauegu USB. Eta Ja, azkenean USB hortan sartzeitu kantu danak, incluso videoklipek eta letrak, eta zame hau, azkenin Ja. diskun funtzio berdinetik, baina utilidade gehiago. Garestixoek, batxea. Ja. Bueno, guk Vale. balorau diau, eta bueno, balixo aldi maizue, buelta bai, bat bai, emateko, bai, bai, hor sí. hor usteiz. Arrazoi, tedeak azkenean, bai, igual ez da garestiena eta hori, baina azkenean erostegunak ezin du erabili. Etxo, hau kuriosidade bezala, nik oindala, hilabete eta zehose, kotxin asiente txiki bat eukinean, txapa bakarrik. Eta, claro, segurua, eta tallerri neunde giru aste. Eta tallerreko gutzi ziagan kotxe bat, del año de la polka esateana. Eta arek bakarrik zeukan disku sartzeko. Eta nik hartu nian, nire olako torrie azken urtetan, gustau zizteken taldi eta lagunei eta bar erosizkoaten diskuna, eta hori horre eman alizentzuat utilidade minimoa, ez? Eta atxu ditxeat diskoek. Baina, hori espaldi pasetan pasau, gondine plastikuk entzegin dauzkan danak. bai, egia da. Behin ari jaime pasate dizkeak, zekagen diskoak. Bai, bai. Eko txea justo bat zekagen. Nireak bai. Hori, irutzen da, baina, gartean dira, diska frikismoare baek. Bai. Ez de... Nik ere bazkatu CD-ak eta etxean, baina gutxitan gaitze ditut. Nez eta, zera, reproduktoria eta euki gutxitan. Eta viniloakin igual. Bueno, goazen ja azken atalea. Momentu ze guztua zaudeta? Oso. Oso guztua. Igual aritzi pixkat aspertuta, ez? Hainbeste gitarreron artin. Bete ondo, bete ondo. Earki, posten hauk. Hau ja, hori, azken txampa, eta hemen, basikamente zuen gustu bat ikitzen goi hau, bale? Orduan, galdera batzuk ez dituk zailek, baina komplikago dituk. Eta lehena gotako dizuet. Zuen talde favoritue? Zaile, baina komplikagoek. Manu esantzun bezala, oso tipikoa esatea eta amorra emate, baina berri txarrak, nirea. Ez dago dudaik. Eta notatzek, lehen esan diate igual The Killers toke hori, baina berri txarrak toke. Euskal Herriko ze talde modernok etzaukek berri txarrak toke bat. Bai. Literalki danak, bai, danak. Ez da gurieke bazaukek eta erderaz kantatzea eta berez ez zauke zer ikusi, baina kao, gitarristin nauk, orduan bazaukek. Bai. Gero, igual,
berritxarreken oso tipikoa da, así que beste bat zangoet. Pentsamen berte, baina, esateko, ez, berritxarrak, eta jazta. Lasai, ze kaldera gehiago moituk eta bota Vale, bai, lasai. Ordu berritxarraken utziko du, venga. Utzi berritxarrak. Bai. Venga, Aritz, sartu alde gemen. Ez berrexa. Ni musikare askotan egitea, momentuan arabera, ez, eta sentitzen hogen erak bai asko egitea zen musika egitea den. Pero bueno, azkenaldian asko egin abaitzen jarkorratu da, eta azkenaldiko talde favoritoa Viva el Rado. Vale. Bai, sonatze zik. asko egin abaitzen, diska berrian asko guztatzea, horrekin topen itxok, baina nire bizitazuan gehienan Marcos egin taldia nik uste da zuta garrik. Txiki-txikitatik nahitzen hona, da beni gane iaten dejartze izkiak, eta... Hori, ibakik. Jaime, zezatek. Es que Mateu, esatezun, bat aukeratzen azu, beste traiziona Dale. Egia, arraseak azu, esta zaila baina komplikaba. Nik uste esango nukera talde nahi gehien eragin ditena Nada Surf taldea, bai. Ez da egin du bai, baina... Seattle-ekoak ez dira? Bai, ez da baina talde nire ustez gehien aldiz entzun detena, Red Hot bai hor dago, baina ez. Esango nuke gehien markatu ditena da gehien asko sentidu dut haiekin, guaindikan jarraitu iteet, etortzianean beti ikusite, da Nada Surf izango zen. Bai, gitarra aldetikan oso elegantia, musika oso entzungarria, suabia, eta bai, pixkat animatu, baina bai. Azkenengo Irune jo zuenean irurak egon ginen ikusten. Bai. Oso kontzertu polita. Vale. Ikuste hori esango. Disko favoritua? Gozten zaio. Eta gehiago zailduko. Azkeneko abesti da bat disko favoritua. Hau zaila da. Nire txantek. Ez zuek hasi bain. Nikoen pentsau nire. Nik uste gala segitela. Diska bezala, ez dira guztane, gehien hautatzeak entaldiekin, Explosion in the Skyen lehenengotakoa letrana. The Earth is not a cold dead place hori. Disko brutala hori. Eta diska brutal bat, danaek instrumentala ez dio gautxik, eta diska hortan lortzeena instrumentu bidez plasmatia azkenean, estadu ezberdinetan zera, ontxe musika egin transmititee, igual gorrotua, gero lasintasuna, aldatzen ziak eta diska dana kanta bat bestiak egin ebai, kanta baten bukera horrengoan hasiera egin lotuta ziok, eta diska boroi eritzea. Nik favoritua, ez da favoritua dan, baina bai berdin, Nada Surf bezala, gehien bai izan zen momentu bat, sartu zitean, esan zer da, no? The Cure'en Blood Flowers. Bai izan zen niretzako egikintzin perspektiba guztiak, flipau egin bai, hori etorri segur, Blood Flowers. Eneko, aliaude ja momentua. Ja, hain digan kostaten ez zait, Ez que gainera bat izango eta gero bihar pentsatuko baina ze, hostia. Claro. En fin. Bat izangoet ez favoritua, baina markauziana txikitan asko izan zen Gatibun Disko Infernu. Ze diskoan, kotxean gerekan, eta entzute genuen denbora osoan, eta flipau itezean da, gitarra horiek eta... Ez da, jagara hartan Aimarte hon, baina... Bai, Aimarra hasieratik egon. Hasieratik egon da. Aimarren gitarrakin flipau inun, gara hortan. Eta gero... disko favoritua zailegia itezea aukeratzeko. Berritxarrakin baten bat izango, igual jaio musika hile dola. Lasai, ze oin gauza oindik eta gehiago zailduko jau. Jaime gesandik bezala, oain nahiat kantu favoritoak. Neta da berresa, justo. Bai, Nerea Can't Stop izan da, porque nahi bizitzala, abesti horrek. Zautu nunean, izan zala justo Jaime zautu nunean, porque behai jote zuen behaien talde zarrakin coverra, eta
Eta, klaro, teknika, leheno komentari zuten teknika hori, Can't Stopen jotzea. Eta, hainbeste gustatzen zaiten, hasi nintzala Can't Stop jotzen da, Red Hot Chili Peppers goitibera dana entzuten, eta gitarra jotzen, lehen jotzen unan hirukoitza, edo laukoitza, eta orduan pila bat hobetu nun gitarran, gehiago hasi nintzen esploratzen ere bai, hasi nintzen entzuten Jimi Hendrix, John Mayer, rollo antzekoko taldeak, eta orduan irekizan bai alde batetik musika berri pila bat ezautu nula horrei esker, baina batez ere gitarra askoz hobeto hasi nintzen jotzen, ze askoz denbora gehiago hasi nintzen eskaintzen. Así que Can't Stop, dudik gabe, nire bizitza aldabit, kanta horrek. Eta ez da esaten duenagatik ez ezer, baizik eta teknika horrengatik, bai. Curioso da. Bueno, Abestia, hori da, saia zikoak, ni pentsatzen, A ber, berez, etxaukek zertan izan abesti favorito daude, bueno, bai. pixkat aipatzeko, ze gustatzen zaiz, esan eat. Abesti bat, bai izango dut, igual pixka eskema reventatzen ditu, baino me flipa este tema, La Flaca de Jarabe de Palo. Iruditzen zait, justo nik paudon esei surfeokrasiak eman izkion da hor, enun ezautzen guen ikan da gero Jarabe de Palo hiltzanean por lástima, orduan hasi nintzen entzuten da, me pegó en el alma. Eta La Flaca da niretako oso abesti berezi bat, oso berezia niretako. Eta igual hori izango nu. Perfecto. Aritz. Nik izan honean, asko zizkat, baina bat, gare batian asko, bateria jote gogu ere asko eman zizkitzana, ezin noten psikosoxean. Nik batzen hau, txiki banitu ala, ume txiki banitu ala, hori gaitu, nik hone bezala nahi jo bateria, eta horre gultza zitzan, hori jotea, ematea, eta asko marka zitzan kanta bat. Narki. Galdera oso garrantzitsua, vale? Lertxundi o Laboa? Lertxundi. Ni Laboa 100%. Nire Laboa. Ni Lertxundi. Lertxundi tarra iz, Ni gustatzen zait asko. Nire gurasoei gustatzen zait asko. Eta horrek azkenean dakar, txikitan kotxian gatibun disko inbernu entzuteaz gain, Benito Lertxundi entzutea goitibera. Eta bai, gustatzen zait asko. Eta bain gehiago baina. Errespetatzeat. Etxagian nola, baina errespetatzeat. Labore gustatzen zait, Vale. Oin ja behan du, Vale, kontzertu gaurretik alkola bai o ez? Nik ez. Nik ez dara. Ez da. Nik zero. Leheno bai, Hemen inoge etxetuzte juzgauko, esan nahi, eta haudek galdera bat beti teatena, azkenean rock and rolla, edo, bueno, musika beti erlazionatzen dalako, igual imaginario horrekin, ez? Kiston desfasada, kiston festa, no seke, eta aiadek gehiengoak zue bezala ez dut. Ez, gero igual bai, baina aurretik. Beste batzuk bai izatek. Nik excedio bai, baina bai. Nik pare bat kaina hartzitut, baina excedio bai, osea, ez urduritasunagatik, gehien bat ondo sartzen zaizkit. Baina bai, egia, osea, guztan niok bateriak ez dikela, hori inpartan beritza, urduria bonita mehete bai. Zenbat kontzertu bat dituzu ameltzenek? Esiente? 8. 8. Bai. Aurreko udan izan zian danak. Eta baziok anekdota surrealistan bat. Sí. Agizue Jupiter. Kontatu aldekena, en plan, ez gatxau de... Ez txarra. Konta bengo Salbideko festetan geuden, no? Bai, mezaratzeko auzo bat. Ez dakit, ni asko sartzen naiz pelikulan, jotzen da, akordetan da, melodiatan da, batean, kriston frase guapoa etorri zitean burura. Kontzertua jotzen, ahitzeala. Bai, jotzen egon, barkamena besti bat. Ta, hola, entre fasers y chorus, etorri zitean frase oso psikodriko bat. Ta, Jupiter gertu da, wow. Eta, claro, momentu hortan esan nun, que guapa. Ekitu hartu nun, claro, bai. Izan zan, que
justo egin izan de los Cure Jupiter Crash, da, nekan buruan, da, Jupiter gertu dago, da, momentu da esan nun, que guapa, tío. Hartu nun mikroa da, kriston altu botan nun. Da, bueno, gero bideotan Orduan, parte lasai bat. horrek esan nahi dek, alkoholik ez, baina kanutuak bai. Ez ditu behar, ez ditu behar. Horralko pixka bai, Nei, anaiak esan zian, nire anaiak grabatzen edo la izan da. Gero, aiatu ginean etxea, urrengo goizian edo esan zian, Jaimek ze zantzun, patian kanta baten erdian, buia botazula eta bideo erakutsi zian da, ni momentu honetan ez da entea, oze, ni neon oso kontzentratuta kantatzen da ez dakiz zer, eta patian nahitzet Jupiter gertu dago, eta bueno, gatzen zan, flipatu da. Inspiratuta. Hostia, ona, Venga, segingo jau. Ikusteko falta zaizuen kontzertu bat. Ikusteko? Bai, ikusizte zuena eta gustauko zitzaizuena Rage. ikustea. Nik uste Rage ez da machine. Baina aldana ikusi o ja ezin dana ikusi? Bueno, nahi dekena. Bale, orduan nik igual alda betet. Bueno, a ver, Nik, nahi bazu inaldi hau logika aukena, eta gero ikusi ezin dana gero zitorrek beste galdera bat. Baina beste era batea planteauta. Rage Against the Machine aldea, Zai, ikusi, no? Bueno, justo momentu honetan, ez, baina... Zara esatia bizik zaude. System of a Down bezala, no? Bizik baldima zaude, Vale. kuela. Rage igual. System of a Down igual, bai, baina Rage Against the Machine ikusiko nuke. Oso gustoa. Nire ere bai, baina Arctic Monkeys esatea. Ez da ikusten dira, eta kontzertuan nahi daten ikusi. Bai, ni ikuste placebo igual, bai. Placebo guztia ikusiko nun. Bai. Eta oin, kaldera honi buelta emanda, norbait berpiztu berko zenukete bere kontzertu batea juteko, zein izen. Kurko bain ez esan. Porque esan basiko batu bezala, A ver, nik esan berra zaugeat, daudela bost, lau edo bost izen, beti, euneko 80 esan ditunak. Dituk, nahi bazu euni ueoz, dituk Kurt Cobain. Bai, Bob Marley. Ez, Bob Marley ez dik jende asko esan. Dituk Kurt Cobain, Freddie Mercury, Michael Jackson, Dimebag Darrell, Panterakua, eta bosgarren akordatzen bai. Gauetako mitiko Hendrix. Hendrix, ja. Nik berpiztuko nuke Chester Bennington. Osea, Linkin Park ikusen nahiko nuke zuzenean. Hori ere batzutan esan izen dite, baina bueno, ez gain klitxe. Sige, ondo. Chester nik. Berpiztekoa. Aukera desente mandizkeat nik, nahi baldinak hartu aldeko. Freddie Mercury ikusi baina. Tio. Nik, igual Jim Morrison de los Doors. Bai, asko gustatuko zitan tipo horrek ikustia. Bai, hori izango. Zeinekin nahiko zenukete jo, kontzertu bat, kartela konpartiu, horrek ekartze hundanakin. Behaiekin kontaktuan egon, behaiek ezautu, zuek behaiek ikusi, behaiek zu ikusi. Ja, ona, Oso ona aldera, Joder. Oso ona galdera eta biak pentsatzen horren plan de. nik, uste, behitu, ez dakizu baina, hau bastante garriak, Red Hot. Nik nahiko nien esautu hori. Fijo, osea, baina fijo, egin parra bat bota, da, de todo ingun. Bai, fijo, Red Hot. Ez que ondo pentsatzeko aldera, ez dakit nik zein aukeratuko nuen. Slipknot igual? Igual Slipknot? O, a ver, zein nahiko ban osea, ze bateristak nahi esatia, hostia, tipo nola joteken. Pero nien eta horren zentrau, pero baterista. Nik uste hori presizio gexo, Ja, baino. Nik jo izan diatzea festi baten akinda publikun gitarrista oso onak daudela, eta potruk hemen,
Potruk hemen. Ban, Ja, bai. ejute baldin maiz kontzertu batea inok ezagutzen, ez ba, epidetiko birgerixe jokotxeat eta no pasa nada, ez? Mm. No, baldimakik daola pertsona bat oso ona ekena hiri beire, ostia, nei behintzet prezisio asko jere. Ba, nik Slipknot goira igual. Porque ere bai oso jende hona emate bitaldetakoak. Mm. Bueno, Slipknoten igual, ez dakit, baten bat. Fiskat burudikan... Ez linoten igual geixegi zaudek, danak onan izen. Baita ere. Bai. Eta kareta gabe baina ez dakit zuzenean, así que... Nik bifi klairo zaune. Ba, nik bai orduan. Bai, nire aldatu ditet, bifi claro, 100%. Una baterista hori neko ez auto. Zera personalidad bat. Joder. Ja, hiru galdera galtze zizku, bale? Eta lehenengo galderaek, hemen baita ere sentitziat kanpun geldigo ez aritz, baina, bueno, igual ez, igual baka gitarra matortik, badakizu ezin dela resistenziago galdera mit. Lasai, nik ez diat hori galdetzen, baina galdetzea dantzeko zehose. Nik nahi de jakin, zenbat gitarra dauzketzuen bakoitzak, momentu hontan, zenbat gitarra dauzketzuen, eta bakoitza zenbat horren. Cuánto vale? Bajoa kontatea. Ez, bajistak ez zia importa. Ja, inorrei ez. De hecho, baterista onartu dira, baina bajista izan magoa. Nireakat gitarra principala hau da, Telecaster, Fender Telecaster amerikano bat, 2015koa, uste dela, horra modernotakoa, eta laganitun 1550 euro, bere garaian. Gero dakat, lehenengo elektrika izan zana erregalatu intziaten Epiphone Les Paul basiko bat da, ez dakiz balio, egun nola izango da, suposatet, merkenetako bat. Epiphone baldin bada, igual zehose gehiago bai, Ez que, bueno, baita ere bigarren eskukoa izan zen, osabak erosi zian, kriston pila maite de gitarra oso txarra da, desafinatzea jotzeten bakoitzia, baina, enuke ezerrengatik salduko. Eta gero akat espainola bat izan zen lehenengo gitarra bat, izango 80 euroko zea bat, eta gero akat akustika bat, 800 euroko Sigma bat, dala Martinen kopia bat ezela, orduan, 800 eurotan dakazu, ez dakit, Martin Garestigo baten pareko zerbait, más o menos esan zagun. Eta ja, uste ez da dela gehiago, bi elektrika, espainola eta zea, Ahí, Jaime, manejatzek. Nik hau, zer da, baina LTD. Bigarren eskuan probau inun, gustatu bizitzean da truke bat inun, Telecaster bate batik. Gero Gibson SG bat, presioa ez dakit, porque anaiak erosizun da oparitu nintzen. Gero akustika bat, Kigo Suzuki, kriston urte pila azka, osabako paritu zine bai, oza nik asko beste. Ostia, Gero beste akustika bat, Kanglewood bat, hori bai erosi nun, bigarren eskuan bai 160 euro bat unikun. Fernandez bat, oso zarra, osaban ere bai, presioa ez dakit. Baina izango ja, Osa, Fernandez hori oso gitarra hona da. Erentzi potenti, ik daukegen erentzia, ik ez daukege... Totalmente. Ba, guain ala urte batzut erosi nun gitarra bat, baina saldu nun amplia erosteko, rocker bori erosteko. Ta... Bueno, gero espainolak bida eskat, bat de kontzertu klasiko jotzeko, ta bestia de viaje. Ta bueno, klasiko hori hartu nun, porque fabrika baten itxi inbertuen Enrique Keller, eta la regalaban, porque bota inbertituen, da no se queda, ez dakit, zematatu nitu 95 euro, baina oso klasika ona da, oza, gitarra hori berez oso ona da. Euskal Herriko gitarrista suerte gehien daukan gitarrista izango da. Egia esan, ostras, galdera itituzunean pentsa bitezu esatezu, coño. Totalmente. Venga, bi gelditze zizkuk, bat pixkat luzide, baina bota dengo. Nahi aldi mazuet iruron hartinen leikezu, bale? Nahi dizkiat, post gitarrista internazional, guentzat garrantzitsuk izan dinak oso onak izan dinak, eta beste post Euskal Herri mailan.
Venga. Vale. Errezatetzen zaizkizu itzenak, bakoitzak bost eta bost esan, baina bestela danon artean. Amaika dituk eta ez zaituzte deuki nahi bihar arte hemen. Nik internazionaletan esango nun lehenengoa Mark Knopfler, Dire Straitseko Mark Knopfler, osea, iritzait, ez da hola, inor berezela jotzen una gitarra, bakarra, munduan. Eta gero esango nituen John Frusciante, oso mitikoa da badakit, baina eske, Bai, baina bai Jaime, bai nei, osea, ez dakit, nik uste bizitzan daudela gitarrista pila bat tipo horrek. Zen gehiago, John Mayer esango nuke ere bai. De hecho, Jimi Hendrixen aurretik esan nuke John Mayer niretzat. Bai, ja. John Mayer iritzait, genio bat, genio total. Zen gehiago, Igatzez ez. bai. Jaimera lapurra. Esan bat da. Bueno, gire listari teknikor, ja pare bat zartuko nixia, nivelados. Jugonez pentsatzen, lehema zuen agota. Nik bat fijo Jesen Steve Howe. Bai. Leheno Bai. gitarra hori gitarrista hori zait pasote bat. Frusciante bai, ados niok, nire asako aporta hori, Frusciante. Gero sartuko nun Robert Smith, The Curena, oso gitarra simpliak, baina oso nire ustez oso onak. Gero David Russell, da klasikoa, Vale? klasikoa, nire ustez de mis favoritos. Bat igatzez egiri? Bat sartuko fijo inarrestuna sartzen, beste galdera baten sartzen baina nire ustez oso gitarrista ona da, nahiz eta teknikamente igual kritikaua izan, Kurt Cobain. Kurt Cobain nire ustez kritikaua da, baina nire ustez bere gitarrak oso onak dira. Eske hor ja sartzea ditu debate baten, ja igual berandu ekela debate hortan sartzeko en si, baina ona zer dek? Ona dek, kriston teknika depuraue, kriston pirueta harmoniku getie, ona dek jendiei aiatzezakon zehose. Alde hortatik Kurt Cobainen riffek, Bai. nik klasik ematetxeat akademi baten, eta ume bat irakuste xok Smells Like Teen Spiriten riffe, eta umi zora, en plan de, hostia, puta madre, en plan, igual ez hola, bat nahiko loko zago bat. Baina, claro, hor, sartzea jut debate baten, eta nik onartzeat, Kurt Cobain igual ez tekela munduko virtuosona, baina ditxik riff batzuk eta kantu batzuk oso guapo daude. Tio. Bai. Nik beste bia jaba azkatu bai. Bota. Bestia da Biffy Clyroeko Simon Hill. Biffy Clyro ere duela, ez dakit, iruzpana urte ezagutuet eta ikearria iritzait. Osea, ez gitarra jotzen virtuoso badalako, baizik eta komposatzen da, ez dakit, ez dut nire ikusi beha bezain ona. Eta bestia, nik uste ez da igualain famosoa, eta de hecho, bastante infravalora, esanet, gitarra munduan eta ez da asko aipatzen da, Billy Talenteko Ian. Iruditzen zait dala tipo bat, gaina abestu, osea, korua egiteitu jotzitun gitarra jotzitun bitartean, eta atatitu arpegio batzuk. Kurt Cobain fuera, nik hori Osea, pasada bat iruditzen zait, Ian Desa, ez dakit nola bakan izena. Baitaren nire favoritutako bat, Billy Talent ere asko gustatzen zait, eta 16-17 urten eskanean pila bat entzuten nun, así que Ian barroa. Eta igaritz, nabaldimak bateristak esaten utzi. Pentsatu non txizkan, Joey Jordison... Pero nian. Esan, Joey Jordison, internazionalki, la hostia, nahi asko markatu ziak gai. Eta gero, adibidez, Mike Pornoy bai, bere garaian, Dream Theaterren ikiztan egurratxekan, Mike Mangini bai, esken nifika metalen izan hau, pero zigizitzena, ez horiek izan ditu netako la hostia, eta pixka gehiago pentsatu bernean, hola, hotia... Bitartin aldi mazue jun euskal gitarrista batzuk botatzen bait. Euskal gitarristatan nik batzuk bazkate bai. Bat nire irakaslea izan dalako, baina Vicente Martínez, Oskorriko Vicente, osea, euskal musika ez bane, osea, norbaitek
forma eman baldin bai euskal musikai, zati handi baten oskorri da, eta hor Vicente eta rekuperatu kanta zarpila bat, eta berritu, eta esploratu, garai baten esploratu etzan dana, así que Vicente barrura, Gorka Urbizu. Pero nian hori da. Ez que, gaina, baita ere esango nuke, ez da infravalorauta, porque Gorka ez da infravalorauta Gorka bezala, baina gitarrista bezala ez da goitzeiten beretaz. Eta oso nahi iruditzaitu bai. De hecho, kanal hontan Gotka deitze hau dekin. Gorka. Gotka. Vale. Zein gehiola. Sí, Gorosabel ere oso tipikoa. Gaina, nik genuke jarriko Gorosabel, nik ze... Ez detentzun bere garaian zea, ez detentzun zutagar. Hor txiok, Bai, ez, gusta ez zaite, baina ez zitaiten, ez zian inorrek erakutsi, askotan txikitan musika piskatola, zer erakutsi zuen, ez? Eta nahi ez zian inorrek erakutsi zutagar, eta enun entzun. Así que, baina... Infantzi tristia irie. Infantzi tristia irie. Zea sartukoet, baita negatibuko Aimar. Eta... Zein gehiola? Oengo ziru esan ditut, ez? Gorosabel sartu baek, lau, ez dela... Gorosabel sartiko deu, Orduan bat. Neretzat ez, baina Euskal Herriantzat, bai. Nereatik egin degaz. Eta zuretzat, zuretzat. Eskerrik asko. Bat gehatzezak orduan. Jo, ez da egite, gozten, ez eta... Bitartin nahi baldimak, Jaime... Bitu, jazta, Kerobiakoak. Ez que ez da bat, esan nuke Xabi eta gitarrista ere, ez que ez da bere garaian zeinek komposatezun, ze Kerobiarek komposizio aldetik guzta ez zaita, abestiak irutzezit, obra maestratu diala. Kerobia oso grupo honaek. Kerobiako bikotea sartukot. Jaime, Maiok. Nik izenak ez dazkit, igual lagundu berko jasue, baina taldeak izango ditut, horko gitarristak. Bat, itoitzen gitarrista. Ez, itoitzeko zein, baina imaginatzea Jan-Mari Ekai esan edekela igual. Hau intzona. Hori zeadek, ez? Txantxan gorria... Noizko 85 Jan-Mari Ekai izango guan. Hori. Jan-Mari Ekai jainko putaek. Gero Mikel Lagoa fijo. Mikel Lagoa gitarrak oso rarua dira, baina ateatzen dituzunean ezin dituzu atea. Jartze ze ateatzen, baina nola egin dut da, karo, bere... Nik uste ez zioela erakutsi gitarra jotzen, da beak ikasizun. Aite ditun gauzak ez dira normala. Ja. Gero betiko kontuaken Joan Otegi. Nire osaba. Baina gitarra benetan oso guapas eskak, orduan sartu, beret? Azkenen Euskaldunak izan dugu, no? Bai. Eta... Zer, Bai, ni internazionalak akorratu izkiat. Alde batetik Eloi Casarrandek, ere nopa zintzea, baina gaur egun metalientzioken baterista honen egitezeak, jotzeken intensia dian, zega pegada bat. Slipknoten sartu dek, ez? Eloi Casagrande, gorrezan atxuk? Sartu da ja? Hori esate baina ez ziok konfirmauta. Nik ikusia bere bideoa, esate, no, bai. Eta ero ez da ere bai Thomas Lang, tipo haure bai, ematezio. Oain, ez dik inoizola talde matien jo, baina beha junde bateriko gaitasunak desarrollatzen, eta egitesi polirritmo batzuk, eta zegak independentzia bat, eta soltura bat esate bat. Eta Euskal Herri mailan nola bat ematai pauko goana, ez daude bost zertan esan behar, baina... Esan honean borxa, bere garaian zutarren suposatu zinatikan, pero ez da ipatzeko David Gorospe, Davidkin, nahi irakaldi izan noan, da kriston baterista egitzeak, eta bioik esan honetan. Vale. Ba, azkeneko galdera bat, gero azken favore bat, eskako dizuet baita, eta ja honekin utziko jau. Oinarte hon gaitu zuen guztoa gaitzen, eta hori nahi da jakin zuen anti-guzto, nahi da jakin zuen amorruan unda. Vale? Eta galdera pixkat zehazte aldera, hauta nahi galdera egoela itezu bat, galdera pixkat zehazte aldera, ontsi bertan emango aldimen izuke aukera,
mundu mailan edo Euskal Herri mailan talde edo artista bat eta bere diskografio zue ezabatzeko, zein aukeratuko zenuket. Pertsona ez dia hilko, unan lasai, ez gaitu hiltzaile bihurtuko, baina bai karrera edo diskografia hiltzaile. Venga, busti. Oso zaila gabe. Joder. Joder, nik reggaetoiko bat emat hartu, no, baina eskizenak ez dazkit. Reggaetoie bere osotasunin horla jarriko jau, aldimek. Zaila. Ja, oso zaila, Joder, balerek zaila nahi. Musikara sartu dan baten bat diruangatik sartu dana. Vale? Eta musika maiteztuna, gauza ez dakitela zein dan. Infiltra un bat egongoa. Batzu Ez batzu. gustatzen musika, baina diru asko gustatzen zaiona, ba, hoxe, fuera. Iko Rivera bat, igual. Ba, ez dakit, Kiko Rivera... Tipo, jatorra matik, aparte baina... Benetan. Kiko Rivera eno eken duko. Jatorra matik. Eta Kiko Rivera da dalako tipoa diru daukenez, diru eso irabazteko sartu dukena musika. Izan lehike, bai. Bai. Hostia. Bai? Nikoa ezagunean... El canto el loco. Bai. Vale? Fuera. Orani markin. A toman por culo. Ezin diot, horrekin. Azken gauza bat eskauko izuet, kasu honetan igual Iri Jaime, jake gitarri eskutanik daukaken. Gauza movida bukatzeko beti teatena da, konbidatu egin improvisau, bale? Improvisau. Konbidatu ez ze jotzi da nik nire betiko laulik jotzizkiat gainetik, eta ja. Baina hola amaituko jau. Vale, eta ze tonotan zaude, porque... Ez diat nahi jakin. Ik jo, eta ni sartuko nauk. Eta batzutan gelditzeko oso ondo, eta beste batzutan gelditzeko de puta pena. Orduan, Baina, osea, nik iriakin improvisa berdiat, o zut nireakin? Ik jo berdek, zehose. Ik jo riff bat, arpegio bat, nahi dekena. Eta ik nik ez nauk entzungo, ze bestela retarduakin oso lokura izango ban. Baina nik entzungo haut, eta orduan biona ateakok zeatiken nahiko desent. Venga, guai. Hori bai, bukau horretik, chat, Dragoibolan kanalea dialtzen zaituztet, Twitchen, raid bat. Eta, eskerrik asko, iruroi. Ondo pasado, Bai, gusta ontzate. Bai. Lehenengo entrevista. Otaitugu parria, oso ondo. Posten hau, niretzat hori egin importantena, ez? Bai, osatu diau. Ez zaugat, igual, kiston eskaparatea ere, baina, bueno, jende batena iritsiko zeate, eta igual, atzo gaur arte amiltzen zein zeaten etzekian norbaiteko hain bazaki zein zeaten, eta igual, lortu dezu jarraitzaile bat. Eta nire aldetik eskerrik asko, tio, ze zuek gabe ez nik ezingo nian mogi daudan hain. Zanaiat, ez baldin mauan egongo talde bat gabeko amabaikak eta piko arte nirekin hemen izketan egoteana, nik ezingo nian saioa bain, hasi. Alde hortatik benetan, eskerrik asko. Zuri. Eta horako kontenido bat daiteatik gitarran inguruan euskeraz da, eskertzea. Zorte hon, danakin. Ez zauat nik, ez zauat pretentzioik. Nik itean nire movida eta aurrera diruik etziok, hasi. Ez diat sorteik espezifikamente behar inoan baita aiatzeko. Baina, bueno, sorte hon pixkat bizian ez tegez. Bueno, ez dakit, invita hau espezial emateo juteko. Vale, alde hortatik berdiat. Vale, ba. Eskerrik asko irukote, emaiok zehosei eta hemen bukatuko.
Pero bueno,